Kaixo, ongi etorriak berriro ere, hemen gaude Anuar Gomezekin, beste tertulia batera, esan genuen bezala, tertulia gabiz egiten astero, Anuar eta Bio gaude orain, beste batzutan etortzen dira, bai Peio Urrutia, Andoni Larrabeiti, Batirtxe, neskape bai, badakigu, emoten dugule apurtxu bet, bizibilizazioa, Uizmendin ematen dugu partido ezberdinak, eta, azkena launikaren aurka jokatuko dute, Anuar, komentatu apurtxu bet hori, Batirtxek esan zigun, eurek jokatzen dutela ondo pasatzeko, kirola egiteko, elkar ezagutzeko, eta, nesken kirola bizibilizatzeko, ezta? Bai, haupa, nik eskerrik asko, invitazioa gaitziko ezta be. Claro. Bai, placer bat izan zen, hemen hori tartie Batirtxeaz egon ginena, oso interesgarri izan zen hori elkarrizketie. Egize da hori komente bala, ez da, eta egize dela. Akabuen formazioan dauen talde berri bat da, Gernika eta Getxon arteko proiektu hori, hareño tipe komenteta deko gulez, da orduen egize da, printzipioz, lehenengo temporaldi hau, bai basala, froga entxeko bat eitzeko, ez da. Akabuen entrenadore berri bat heldu zen, da Getxo taldiegaz, Getxon bigarren mailako taldiegaz, konpartituten dabe igual joko ideia bat, orduan, esan lehike, barnean tolamendu guztize, taldeko barnean tolamendu guztize aldatu inala, igeztikona. Neskak ja, kompetituten azteko okin jabela urton, elkarketa honegaz, da egize da jokalari berri asko heldu dizela Gernikera Getxotik, eta, akabuen onuragarri da danontzako, ez da, akabuen Getxon egon zirenik ez, jokalari batzuk ez biezenak horren beste aukera ukitzen edo jolasteko horren beste aukera ukitzen, da Berton Gerniken, honegaz batxiegaz edo proiektu honegaz, minutu elortzen da bez, da segaitxik ez, hori aukera hori, ez da, bigarren mailara salto emoteko aukera hori behor badau. Da, momentuz bai, egize da, lehenengo partiduen, purtsu beti gerri zala, ez da, taldia purtsu bet berde egoala, evidentemente, ezien ez etzen praktikamente jokalarizek, baina partidu paseala, egize da, taldiek gorain jeuela, gorantxin deuela, neskak oso ondo jolasten da bela, eta, azkenengoz Berton Oizmendin ikusi gendulez, Eibarren kontrako partidue, itxelain bien neskak, oso ondo irabazitxe. Baita Riojaren aurka ere, bebai eman genuen eta partida oso ona, irabazitxe holgadamente esaten dana, ezta? Baita, egize da, Riojan kontra lehenengo partidue galduin zala. Orduen, hori ikusten da taldiek eukin jeuen hobekuntzi, ezta? Egize da, Batirtxe komenteskulez, Riojak egize dela, bajaskoki bazela partidu horretarako, baina, danoteko guz bajak, talde guztizek, dekez beti, untxe horren famatu edan COVID edalata de bai, jokalari asko ez egoten prest partidu bat jolasteko, eta egize da, bajan kontue, akabuen, normala nahi zeten dela, ez da, talde batek, igual, 2-3 jokalari zaukitzie partidu baterako, da horregaz jolastu inbida, eta nire ustez, Gernike, da bien etxen lanan izladie, horretan ikusten da, ez da, zelan Riojan kontra lehenengo partidu galduin zan, eta zelan, onjala azte batzuk, Gernikene ondo irabazizala, eta Eibarren kontra be, markagailu oso handi bateaz bezala. Bai, azkenean, partida horiek esaten dugu, ez da, Islas Fiji batek edo bakarrik alde hogein olako zeuzer. Alako maitzak, ez izeten igual oikoanak, ez da. Da, egize dabe, lehenengo itzuli zen, edo, launikan kontra jolastu zen Nafarroako partiduen, Gerniken ondo irabazi bala, eta, 0-80 bat irabazi banantxe. Beste partidu bat dauntxe, partidu bakotxa bere historize deko, evidentemente, launikap be, jokalari berrizek sartu deuz, gaztetxu bet izenak, da, eurentzako be azikerako partidu esan hori, azikeraetan jolastu zen partidu hori, eta, segaitxik ez, untxe igual Gernikeko partiduen, igual, bardindu hau egongo da, edo, igual talde Gernikarrak daroan martxigaz jarraitzuko dugu eta gainiti paseko etxo... Seguru baietz, ez da, Batirtxe egon zan hemen, komentatzen apur bat zer egiten duten beraiek eta nola jokatzen duten, egon zan bebai Maite Bilbao, ez dugu aztu behar, lehenengo programa hori, nesken lehenengo programa hori egin genuena, Maite Bilbaoekin, kapitainarekin, eta berak azaldu zigun apurtxu bet nola sortu zan taldea eta hori dana. Badakigu bebai Anuar egon zela Gernika Rugby taldean momentu horietan, komentatu zigun, orain dela 6 urte hasi zela talde hori, nesken talde hori, eta ez dakit komentatu nahi duzun beste zerbait, ez da? Batez be neskak animen bidizela, rugbitzet dekon atmosferie bakarra da, ez dau beste kirolatan, nire ustez probetan duena geratutzen da, edo ez badan geratzen be, afizioa sortzen jako, ez da? Da, nik neskak animeko nekez proiektu honetan parte hartzen,
ze rugby talde bat oso espeziala da barrutik, Maite bekomentezkun, Batirtxe bekomentezkun hemen, da nire ustez, jolin, untxe, bitzu zelako proiektu politxe dauen Gerniken, egize da neskak kristolako lan adabizela ditzen aurrera atateko, zeak hauen lan asko deko atzetik honek, ez da bakarrik entrenamenduen kontu, antolatxe prozesu bet bada, eta nire ustez, lan horren isla diebe, bertan ikusten da, ze lan taldie ona heldudan, kompetituten heldudan, eta da horren ondo doan untxe momentun bebai, ez da, hauen dana batu da, ona puntura arte heltzeko, ez da, da segaitxik ez, Batirtzek ezaskun, ez da huela lan objektibo ziatxik, printzipioz, ze, karo, kompetituten zan lehenengo urtie da, eta, da normalana da, ez pentsetie igual, segaitxik ez, maia zigotie. Baina, ikusitxe zelan doan, nire ustez hau gitxike, objektiboan kontu hori, partiduek junala ikusten jungo da, ez da? Horrek markeko eskuz, denboradako objektiboak azkenien. Azkenien ikusten dabe bai, zaletasun asko dauela Gernikan, neskak jokatzen aritu direla, esan dute orain dela 6 urte hasi zirela, adibidez Garazi Goikole hasi zen, eta orain, jokatzen dabiz, talde on batean, ez da? Dauze hor goi mailan. Bai, Getxon... Bai Garazi Goikolea eta bai Eider, ez da? Bai, Eider Olarreta, Gerniken bebai hasi zen, hauntxe Eibarren dau lehenengo mailan, Nerea Garzia, Gernikarra bebai, Gerniken hasi zen lehenengo pauso horrek emoten, taldeko lehenengo pauso horretan, da ere besalto emon deu lehenengo mailara Eibarregaz, bisa juntzien batera Eibarrera, da hauntxe momentu, bitzu, igeze Gerniken egon ostien ostabe, Garazi Goikolea, hauntxe Getxondeko gu, bigarren mailan, da egize da, igez igual apurtzu beti ikusteko azala, ze Getxo justo igez buelteu zan bigarren mailara, División de Honor femenina bera, da oso ondo, denborada oso ona jolastuan, playoffatara sartu zen, maila zigoteko, ez bien lortu, eta urton be, igual euren objektiboa hori da, ez da, behintzet borrokatxie playoffatan egoteko, da segaitxik ez saiatzeko lehenengo mailara bueltetan. Talde oso politxe sortu dabe urton be, Garazik, hasikerako taldien jolasten dugu geizenetan, beti ez badan geizenetan, eta horren posteko kontu bat da, ez da, Gernikarrak ikustie, neska Gernikarrak ikustie lehenengo mailatan edo, bentsete lehenengo eta bigarren mailan jolaztie, oso politxe da eta ostabe, lan hon baten isladie da, ez da, ze ondo gabizen Gerniken lanien, edo ze ondo gabizen hor dauzen guztizek lanien, proiekturi aurretateko, eta segaitxik ez formakuntza prozesu hori be, horren hona da, horra heltzen dizela jokalaritzek, ez da, lehenengo eta bigarren mailara heltzen dauzela jokalaritzek. Komentatu dugu Launikaren aurka jokatuko dutela, Izmendin emango dugu partida hori, Zapaton izango da 5etan, eta gero komentatu behar dugu bebai, beste 2 partida geratzen direla, ez da, azkenien harin bukatzen da liga hau, esan genuen Batirtxerekin ere bai, jokatuko dute gero kanpoan 13an bebai, urrengo hilabetean Elorrioren aurka, eta azken partida izango da, azken partida da 27an, hemen ez dakit, ez daukat, baina 27an da azken partida, martxoan, eta liga bukatzen da, Gernikan ere izango da, eta hemen emango dugu. Bai, laburtzu, temporalditzak abuen, 6 talde die, da ezin lehi igual luzia behin, Batirtxe bekomentezkun, ez da, gero egize dela, horren talde gitsi izen da, ondo zetzen dizela euren artien, da askotan, lagun artekoak antolatzen dizela bebai, behintzet temporadie edo entrenetan jarraitzeko da partidu jolazteko. Akabuen rodaje hori edo formakuntza horreri mesera itxetxona da partidu jolaztie. Eta egiza da, gero eitzen dizela, igual 12 partiduk ez behin zeunek rugby 12 jolazten dabe. 7 jolazten dabela, edo danadalako, igual Gerniken triangularra itzen da, edo ordizin, edo erranin. Aldabe jolastu ez da, bestelako zertxo bait ez da, martxoan amaitzen da 27an, baina... Bai, akabuen hori, ikusten juten da gero da, lagun artekoak izaten die, edo torneo antzekoak, igual egun osoko torneoa, Berton Gerniken igez ezon jala urte batzu, egon zan, igez alako torneo bat organizan, ordizi, Hernani eta, batu ziren, da bentsatu bari, torneo txue jolazen da danan kontra, da, egun guzti zen edo berditxik eurrera jolazen dan torneoa da, eta politxe da hori, bai, ez da gauen jolasten jarraitzi harren, da temporadio apurtxu beldu zeti harren, bai, ez da. Eta gero zentratu behar da bai arrobian, ez da, neskak eta etortzea, beti esaten dugu, neska gaztetxoak eta urrengo urtera begira, ez da, 3 partida geratzen dira, eta gero ja hasi beharko da urrengo urteari begira, ez da, Danik begiratu beharko du, ez dakit jarraituko baduen entrenatzaile moduan urrengo urtean, baina Seguru baietz, lan hona dabila itzen Aitorregaz batera, Aitorre Etxebarria, Gernikan jolastu niko jokalarize, bera dabil Getxon, entrenadore moduen, eta bizon artien bada bizondo, lan non bat eitzen,
komentezkun maitek eta batirtzepe komentezkun zelan aztien behin batzen dizela getxokokaz bebai, entrenamendu igual personal hauek eitzen, eta nire ustez talde bizen artien edo zeren artien ondo dabilela, bentsete emaitxona dabile moten, eta orduan nire ustez, proiektu hori jarraipen emoteko bebai, Dani eta Danak da itorbe getxon seguramente jarraitzuko duela, eta orduan jarraikuntza hori emoteko proiektu hori, ezta? Nire ustez bai jarraitzuko da bela, bizek elkarlanien, eta batez behia neska barrizek animetan badizen probetan, ez bakarrik lehenengo talderako, baina hori arrobi bat... Bai, arrobi bat sortzeko edo, ezta? Azkenan gaztetxoak eta, gustatzen da, ezta? Bertan egotea eta rugbiko kirola nolakoa den ikustea, ezta? Horretarako dauz adibidez, Batirtze, Maite edo bestelako jokalari guztiak, gurekin komentatu dutela bai hemen eta bai kamaraztik kanpo. Eta hori da nesken partida izango duguna, urrengo partida, La Unicaren kontra, eta orain goazen mutien partidara, ezta? Zentratuko gara, nola ez, derbian. Derbia oso garrantzitsua da, badakigu Ordizia eta Gernikaren arteko pike sano hori dagoela, komentatu genuen lehengo tertulian ere bai. Eta apurtxu bat joango gara ikusten zelan datozen biak, ezta? Bai Ordizia alde batetik da bestetik Gernika Rugby taldea. Gernika Rugby taldea komentatu genuen apurtxu bat zelan datorren, ezta? Eta orain Ordizia, ez dakit. Ordizia kontrako partidu beti izaten dio gorrak. Bai Altamiren, bai Urbietan partidu gorrak izaten die. Egize da, bier bada, untxe momentuen igual Ordizi, ez daula hasikeran bezain fin, baina alan dabe Ordizi talde oso potentie da, oso gogorra da. Egize da, osta irabazi bala Zientziasen kontrako partiduen. Baina alan dabe Ordizi azkontuen izauki bida, akordin bigara, lehenengo itxuli zen zelan irabazizkun antxe Altamirako derbi zen, ondo irabazitxe. Ondo irabazitxe, Andoni Larrabitirekin egon ginen komentatzen zelan geratu zen, bertan egon zela bebai, esan zuela, zer da hau, ezta? 51-8 zen hori partidu. Egize da, orduntzen ondinoko Gernikek ez balaukin horren bestelako rodaje hori jaitxin dana, ezta? Ondinoko, purtsut berdi hau egon zen, zeuntxe momentuenik talde oso sendoa ikuste dut, da azkenengo partiduen ikusi da, bai Braken kontrako partiduen, bai Alcobendasen kontrako partiduen, zelan taldie ja badabil adaptetan igual lehenengo mailara ozta bez, da? Justo Ordizin kontrako derbize denboradazik erantok esan, da orduen, ondinoko ikusteko goan, ez da, taldie zelan adaptetan zan ozta be, jokalari berri askogaz dinot, igez igual bigarren mailan egon ziren jokalari asko, ongo taldien dauz, ez da? Da lehenengo mailatik bigarren mailara salto handize dau. Da orduen horregaitzik ez da dinoko, taldia ikusteko egoan hor, ia zeren adaptetan zen lehenengo mailara, da horregaitzik, lehenengo partiduetan egize da, igual Gernikek, hori deskonexioak itzen bala bigarren zatezen komentek endune, ez da? Baina, untxe ikusten da talde sendoa dela, beti izaten dutelez, ez da? Maidan lana ikeragarri ze da. Gauza, gero eta hobi hau dauz egitzen, ez da? Ikusi izan Lexus Alcobendasen aurka bebai, edo Braken aurka komentatu genuena azken tertulian. Baina gero hori derbizek aparte hori dekie beti, ez da? Pikante politxu bat, ez da? Ezberdin die, eta beti derbi bat irabaztie politxe da, eta untxe, gainera garrantzitsu da Gernikentzako igual derbizen irabaztie, ze Ordizi talde oso gogorra da, eta psikologikoki emoten txun bultzada hori, ikeragarri zengo zan, datozen partiduntzako, ez da? Gero, egize da, azkenengo maitzak Ordizinak ez dizela izen oso gauek, ze hemen deko gurezo, bederatzi garran jardunaldi zen, batez Abellesen kontra galduin bala Valentzin, 29 eta 23. Porrot gogorra, da bai Gernikentzako esan izen mesede garri ze, karo, Abelles horregoan hortxe momentuen, ez da Gerniken kontra hor zailkapenien apurtxu bete, partin dute. Bai, hor dauz, azkenean les Abelles hartu nen bierda, ez da? Hartu nen bida. Bai, da, horrek die Abelles eta Labila deko gauza horretik untxe Gernikarrek, Ordizin hostien, da, orduan, Abellesek antxe Valentzin Ordizin irabazitzon, da gero, 10. jardunaldi zen, 27 eta 13 irabazi ban Ordizik Labilan kontra. Egize da, partidu nahiko partin dute izen zala, ikusitxe Ordizik de kontaldi eta, da, Labilak, batez be, zailkapenan arabera bai ez da. Gernikarrentzako hobeto, ez da, irabazte Ordiziak azkenean Labilari, ez da, ze, karo, Labilaren aurka dau konpetitzen orain Gernika. Untxe momentuen hor dau, Labilak dekoz 9 puntu eta Gernikek 7 dekoz. Orduen, garaipen bat lortzen bagun Ordizin kontra lortu imikule, hemen etxien, Urbietan,
gogorrak izan bigara etxien, batez be, etxeko partidu gaurretara bier duguz, ze hortik pasetan da parterik garrantzitsuena igual. Garaipen bat lortu ezkero, eta Labilak espoen irabazten aurre hartuko gendun klasifikazioan, eta batez be nire ustez garrantzitsuena dana, azken postu hori alde batera iztie, da batez be norberak bere burua ikustia ez dauela, jokalari zen partetik ikustia ez gauzela azkenengo postu horretan, psikologikoki be oso ondo ingo esku da presiño puntu hori apurtzu bet, bajatu ingo deu, ezta? Ze akaboen, askotan komentegu iguale partiduetan itzen gabizen fallo edo akatsasko edo batez be igual precipitazioan kontuek, ezta? Igual askotan jokaldize apurtzu bet luzatu bierrien harina jogu igual definidu edo harina jogu puntuek lortu, da hori dator eragin presiño hori dala eta ezta? Akaboen ikusten dugule, naiz eta lanik eragarri zehen, azkenengo momentuetan partidu egaltzen dugu zela, horrek be presiñoa sartzezku guri, eta nire ustez, ja igual azken postu hori alde batera itxitze, presiño hori be alde batera itxiko da edo bentsat apurtzut bajatu ingo da, eta segaitxik ez, urrengo partidu datozen, etorko izen partiduek be aurre hartateko injarra mongozku, ez da. Guazen komentatzen bebai klasifikazioaz, ez dugu komentatu, eta neskana bebai ez dugu komentatu. Neskana lehenengo hasiko gara, itxi dugu alde batera, eta... Egize da, gogoratu bigule, Gernikeri partidu bat galdutzat emontzien Eibarren, zazpita huts, ez aurkestiarren, akaboen horra arazoren bat egon zan, da Gernikarrek ezin orkestu partidu horretara, eta orduen zazpita hutseko agaz galdutzat emontzien. Orduan untxo momentuen, neskan zailkapena izango zen Durango lehenengo postuen 32 puntuaz, Durango egize da, batirtxegaz bekomente gendulez, ez da, bi partidok induzela 1 puntutik gorakoak. Bai, oso onak dira bebai Durango tarrak. Eta Gernikatak etxon kontra, bardin duen bien, 17, edo 15, da, orduan, hor dago Gernikarren nivela, da horre etxik dinot, zakauen Rioja doa bigarren postuen 25 puntugaz, da Gernikarrak emeretxigaz 3. Orduen, kontebida hor, Gernikarrak Eibarren kontrako partiduen puntu barik geratu zirela, akauen galdutzaten monjakelako partidue, eta gero ja Elorrizo dator 12 puntuaz, 4. postuen, Eibar, 8 puntuaz, 5. eta la única 0 puntuaz azken. Eiza 0 puntuen kontue, bakarrik zailkapenien ikusten dela, ez da gero partidu jolazten bidie, eta naiz eta ezokin punturik taulan, ez da gure esan Gernikarrek errez irabaziko da benik. Partidu jolazten bidie, Karo, hori argi dago. Eta danontzako da situazio bardine. Da, orduen, niri taulak ez doztez ebez esaten kasu honetan, da partidu jolazten bidea, nire ustez Gernikarrek lan oso nahi goda, fini biliko die betiko lez, da azkenengo partiduetan ikusten gauzelez, eta, ia Durangon kontrako eta La Riojan kontrako lasterketa horretan, aurre albagun hartu, ez da? Azkenean alda irabazi liga hori, ez da? Edo zer, 3 partido geratzen dira, eta hor dago, matematikak aldute. Bai, apurtxo bete, apurtxo gatsa izango da lehenengo geratzi, egiza Durango partidu jolazten bidea zuela. Baina, zagaitxik ez, bigarren postu horretara opteti ez da, nire ustez hori oso politxe zengo zen, bigarren postu lehiatxie behintzat. Azkenien horre lehenengo do bigarren geratzen bazaren, ez dakit egongo bazaren edo... Ikusin bida, ia zelan dozen kontuek, ia zelan antolatzen dan, ia sortie badauen, eta, igual, politxe zengo zen maia zigotie, segaitxik, nire ustez akauen 80 puntu sartute partiduetan, askotan ez ziten onuragarri ze inontzako, ez ziten onuragarri ze, egize da, islatzen duela lan bat eitzen gabizela, baina akaboen ez daul lehiatzerik partiduen, 80 puntu sartu ezkero egize da, oso ondo zela gauzak, oso ondo entrenezula, baina akaboen nire ustez nivela igoteko, jokalari zen behurek nivela igoteko, obadala igual partidue berdin du hobe badan, ez da? Akaboen horrek hobetzen obligetan zu, da horretarako zepase bida, maia zigotie. Egize dala igual beste urtetxu bete maia honetan egotiegaz, aldala igual taldieri, aldiakola taldieri, formazio gehiago emon eta hobeto prepareu eta dana dala, egize da. Baina nire ustez igual politxau izango zela, beste maila altua baten kompetiduti ez da. Eta hori da nire iritzize. Ederto orain goaz beste klasifikazioa ez da, ongarena komentatzen, mutilen klasifikazioa, zelan geratzen da, komentatu dugu apurtxu bete ordiziaren partidak nola izan ziren, noren aurka jokatu behar duen Gernika rugby taldeak, ze Labila hor dago, ez da, Lesabeiez be hor dago, eta urrengo bi partida dira, bai Ordizia, bai Labila eta bai Lesabelez. Eta, komentatu apurtxu bete nola geratzen den klasifikazioa, badakigu Gernika rugby taldea, tamalez, azken doala.
Bai, bueno, untxo momentuen egize da Alcobendas eta Salvador partiduak itxeu dekela. Eta, bueno, lehen kamaratetik kanpo berbeetan egon garelez, ezta? Bai. Akabuen Gernikarrek astion partidu bitan egongo die, atento da behitzuten, ze Alcobendas ordizik hartzen dugu etxien Lasterraza zen, aplazau baten, Gabona horretako partidu esan jolastuko bide dalata, da ordizik Alcobendasen kontra jolasten dugu astion, eta Salvadorrek Labilan kontra jolastu bideu, orduen, Gernikarrek ordekez, igual, bi frente zabaldute, ezta? Bai, ikusten egongo dira partidua, ezta? Seguro. Alde batetik ordizi analizetako, eta beste aldetik, Labila, ikusteko ia espadaren punturi lortzen, hor bardin dute jarraitzeko taulan, ezta? Egiz hau momentu, Alcobendas dala lehenengo postuen dauen taldie, 38 puntuaz, Sanboi bigarren dator, 36. Sanboi be aurton, apustu zendoain jau, egun garren urte hurren adeki aurton, talderik zarren adie, eta egiz da, apustu handizein jabela, behintzet titulu bat lortzeko politxe zengo zan, da nire ustez jolin. Homenajean txeko politx bat izango zan eurentzako. Sanboien gehiago bizitzen da rugbia Bartzelona baino, adibidez, Barcelona hor dago, Barcelona, futboleko eta saskibaloiko Barcelona da, berdina, diru asko duena. Bai, Sanboianak afizioa gizaudeko. Akabuen nire ustez diruek ez dugu afizioa moten. Ja, da nire ustez Sanboik Espainiako afizioatan, hor honenetarikoan harti egongo da. Sanboianan afizioa zelaize itxela da, Baldiria leu zelaize itxela da, oso politxe, totalmente rekomendable horra jutia partidu bat ikusten, ze atmosfera espeziala goten dabe bai hor, da untxe barriz dute deki gainera, oso politxo itxi dabe. Eta bai, niri alde batetik guzteko jaten ez da, Sanboianak bentset titulu bat lortxe, gero gize dabe, nire uste apalien be ordizik merezidu duela urton titulo bat, bentset eskaintza bat eitzeko kaua lehunbari. Ja, hori egize da, bai. Titulu bat lortxe. Honetan, derbizetan, nahiz eta, etxaiek izen, ez da, Gernikak irabaztia behintzat, ez da, hau derbia. Hauze derbize nahi badu irabaztia liga edo nahi duena. Hauze derbize Gernikek irabaztie, baina gero izan, bentsete errege kopiez badan balie, niri pertsonalki guzteko jaten ordizik irabaztie, omenaldi bat ez da, kaguari eskaintzeko, ze merezi du, bentsat bere memorian irabaztie, niri guzteko jaten bentsat, ordiz oso erlortzi aurton, ez da. Seguru egiten dutela zerbait, irabazten badu zerbait, egiten diote omenaldi bat. Komentatu hori, egon gara klasifikazioari buruz berba egiten, eta... Ordizi laugarren postuen dator, 34 puntuaz. Da egitze da, egongo aztion jolastu benta partidu Alcobendasen kontrakoa. Garrantzitsu dela eurentzako, ze karo, Salvadorren be partidudeko atxeratute, da laugarren dator 33 puntuaz. Orduan, puntu bateko tartie deki euren bizen hartien, 3 eta laugarren postu horretan, eta orduan nire ustez bizontxako izango da oso garrantzitsue garaipen baldortzi. Egize da ordizin partidue. Printzipioz, kanpotik ikusitxe, gatza hori izango dara. Bai, gatza izango da hori, bai. Da partidu gorra izango da. Eta gero, gero ja egize da, taulan Barça 5 datorrela 29 puntuaz, Ciencias 26 puntuaz, 6 garren, Cisneros 7 garren 22, Abelles 8 garren 21gaz, apurtzu bet ja distantzi tarte bat zabaldu deu, Abellesek, Brak 9 garrenen 9gaz, eta gero hemen, ja Burgos 10 garren 17 puntuaz, Labila 11 garren 9gaz, eta tamalez Gernikek tauliz arratzen deu 7 puntuaz. Egiza Gernik eta Burgosen artien 10 puntuko tartie dauela, 10 puntuaz, kodala pentseleike, baina bonusegaz irabazi ezkero partidu bat 5 puntu die. Orduan, 2 partiduko tarti izen leike Burgosek aldu ezkero. Orduan, ondinoko, matematikoki berbetan, edo zer paseleike, ligien nahiko ez dute dau, egize da, Abellesek igual ja tartetxu bet zabaldu duela eta 1 puntuaz zelkatute, baina, Brak behordeko hau 19 puntuaz, temporadi ez da maitxu, luzie da eta gogorra izango da. Zeu zer alda egin, ez da, Gernika rugby taldeak, naiz eta horre behan egon, eurek esaten dute, ez da, urrengo partidari begira, eta urrengoan gehiago, eta berdin dio ordizia, edo Lexus Alcobendas badan, ez da? Bai, beti pentsamentu positibo bat egazun bigana partidutara. Nire ustez hori da garrantzitsuena, eta batez be, etxien jolastu dizen partidue, edo etxai direktu baten kontra, ez da, untxe geratzen dizen partiduek, praktikamente dana die finalak. Finalak. Eta, komentatik guzteko jaten, ordizik aztion dekon partidue, oso garrantzitsu dela Alcobendasen kontra, eta egize da, Alcobendasek, baja pare bat euko deuzela, zer, karo, untxe momentuen, ongoaztien, berez, esan partidurik egon bierko, ze selekzioak jolasten dugu kanpoan. Baina Gernika bai, badauka, ordizik. Ordizik deko aztion Alcobendasen kontra, da Alcobendasek, iru baja dekoz, printzipioz, partidu horretarako, Espainia gazkonboketa dauzelako, Santiago Bejero, eta batez bilenengo lerroan
deke sufrimentu gehi zenaz, claro, dekiez Ovejero eta Vandenberg. Titular bi beti dauz hasi karrako 15ekoan, fijo batzu dietik intxaustintzako barkatu, eta gero atxien, zagerue, Dominguez, Bertone Gerniken partidu zona jolastu bana, hori be, printzipio Espainia gazungo da konboketa. Orduen, hiru jokalari klabe die Alcobendasentzako batez be, komenteta hotel ez da, lehenengo lerro horretan. Eta ez teki ez horren bestelako, rekanbizoak hortze. Orduen, igual, bigarren taldeko bat amatzartu biko dugu, eta nire ustez hori gogorra izango da, ze Ordizi Melien eta delanteran talde oso potentie da. Talde oso gogorra, eta orduen nire ustez Alcobendasek alde sufridu batez be delanteran. Gero ikusteko dau, ez dakigu igualtik intxaustik ze arma aukiko deuzen horre partidu horretarako, baina egizan nire ustez partidu gogorra izango dela eta benetan ikustekoa. Ze, Alcobendasek deko zen bajak konsidereta da, Ordizik dekon talde gogorra ikusitxe, ikusteko dagoela. Gero be Ordizik berez, ulertzeko da, Julen Goya selezioa gazegoti be bai, kapitaine da Ordiziko liderra, eta nire ustez hori be, baja gogorra da Ordizintzako, baina, baja bakarra izango zen. Alcobendasek 3 jokalari garrantzitsuko dauz selezioagaz. Orduan, ikusin biko da ze pasetan den partidu horretan be bai, ze, eukileik eragin bat urbetan jolastuko den partidureko be bai. Ordizik irabazizkero, beti dinogun ez da, liderari irabaztien, bultzada hori animikoa. Bai, klaru dago, ematen dut zule hor, bai, kristona. Guazen zentretan Ordiziako jokalariak nortzu datozen. Azken batien, Aldanondo eta horre danak ez da, badaukate estrella asko, ez da? Bai, akabuen Ordizik be arrobiko jokalari asko jolasten duen taldie da, formazio aldetik oso talde, politxe da arlo horretan ez da, nire ustez batez be talde euskaldunek gehizenak holan di, ez da, Hernanin be kasur ikusten dugu, Getxon, Gerniken, Ordizin, arrobiko jokalari askok, salto hori emoten dabe lehenengo taldera eta konfiantza hori emoten jake bai lehenengo taldera aitzeko, ez da. Da, gero, Aldanondo, Oier eta Julen Goian kasue, nire ustez oso politxe da, Oier eta Julen Goia anaize die, eta Imanol, Aldanondo, euren lenguzue. Nik egon jala urte batzuk, irurek elkarri zertune bazen revista 22 zentzako. Ja, familia guztia dago horre, Ordiziako taldean. Bai, da, ambiente oso politxe deki taldean akauen, bitxu, zure lenguzu egaz jolastie, zure anaize egaz jolastie, talde barruen, talde bardinien. Gogoratu be bai, Gernikan be bai badaudela bi lenguzu, ez da? Iker Olaeta eta Jokin Eskolar. Bai, eta hori oso politxe da ikustia, ez da? Akabuen, zelan famili bat dauen sartunde, euneko unien rugby munduen, oso politxezaten da. Eta nire ustez hori be, zela izen ikusitzen da, ez da konexio hori, evidentemente ezberdina izango da. Akabuen zure familikoa die eta bizi guztien zier, eurek askolasten egon bazaren, hori be igerritzen da eta ikusten da zela izen, ez da. Eta Ordizik oso talde interesgarri zedeko euretatik aparte, egize da Julen untxe selezioagaz dauela, jokalaritxera da. Berak bere debute Biarritzen iman, Julen Goiak. Egize da Ordiziko arrobikoa dela, baina Biarritzek, arantza eruban, top 14 debute ban. Usteote temporada horretan gaztetxu debute ban, ez dakit, 18-19 urtegaz debute bala. Partidu pare bat jolastu zen top 14, gero Biarritz bigarren mailara bajatu zen. Eta horregaz, berak Federal 1 jun zen, urtebi jolastu zen uste Federal 1, urtebi edo jolastu zen Federal 1, da hirugarren maila izango zen, Federal 1. Eta gero, Ordizira buelteu zen, eta orduntzetik Ordizin dau. Eta maik urteko zen joko gaztie da, nire ustez Ordiziko referentietariko bat da, baina txutele, ontsa selezioagaz dauena. Oier berabe, bera naize gaztia da eta jokalari itxela da. Hirugarren lerroan, bigarren lerroan jolastu liken jokalari ze da, tamainu oso handikoa, oso potentie. Horretxe dinozut bat ez be delantera horretan, Ordizik jokalari potentie deko zela. Aitor Las Eskerpilerra berabe, Getxone bilitakoa, Frantxin be, sortie probeuan, ez ban eukin igual sorterik onena antxe, da ordune Euskadire eman bueltie, Getxora barik Ordizire jun zan, da nire ustez berandu baino harin, selezioan ikusiko dugu, oso jokalari hona da, da hori igual delantera horreri, gaztetasune motetxo, baina gaztetasune baino, esperientzi zedeko, da oso jokalari hona da, inteligentie eta kontakture, evidentemente, oso gorra, oierrelez, eta gero delantera hori sarratzen, Antoni Matotu dekogu, Getxon ibiliniko jokalarize, Espainian be, Alcobendasen ibilinikoa,
eta oso jokalari gogorra da, arine, eta, bueno, nire ustez ordizintzako klabie da jokalari hori. Egize da, zio moalak brakera eskape banien edo brakera juntzanien, baja gogorra dela, ze zio moala oso jokalari hona da. Baina ordizik ondo, lan politxein ban, rekambio hori lortzeko. Bai, beste bat lortzen eta hori, bai. Bai, eta, egize da Matoto, internazionala dela Samoagaz. Oso jokalari interesgarri ze. Ja, Inglaterran bez sortie probe ban, eta nire ustez hori, ordizik delantera horretan, berak zarratzen du delantera hori, eta asko motetxu ez da, fizikoki oso gogorra dan jokalari ze da, eta gero aparte harine da, oso harine. Azkenien ikuspuntu edo nori jarri biher jako Matoto berari, edo badauz besteren bat horre oso hona dara, nor sartzen deuz adibidez zigorrostikoak edo? Zaila izaten da, askotan fokoa jartzi baten, nire ustez Matoto, Iergoia, baina nik debilidade bat dekot. Danak. Igual niri gehizien guztaten jokalari ze, Valentin Cruz bera da. Egize da zikeran 10 moduen etorri zala, untxe zentro moduen jolazen da, 12 moduen, gehizenetan ordizin. Azkenengo urtietan espadan izen puntu gehizien sartu duen jokalari ze gehizenetarikoa izen da, horre onda beti, entxego esartzen deuz, eta gero hainkiegaz ikusiten honetarikoa bera da. Ze oso jokalari kompletu da, ez da? Dana itzen dugu ondo, pasionadeko, gero inteligentie da, harine da, untxe fuertetxu da, eta kontakture gogorra da jokalari ze da, eta hainkakaz jolasten, ostiko joko horretan oso nada bai tutx bat topetako edo bai puntuek sartzeko, oso jokalari interesgarri ze da, gero Argentinako ADN edekon jokalari ze da, ez da, egize da inferiorretan jolastut dekola Argentinagaz, gero Jaguarresekaz, Argentinan dauen frankizize, lehen Superrugby jolasten bana, Sudamerikanoa jolastu bala 2012 garren urtien, eta gero 2012 eta 2013 urtietan World Rugby 7 seriesetan bepartu hartuan Puma 7akaz. Eta orduen, pedigriko jokalari bada, ez da? Ja urtie daroa sordizin, ja adapteta dau Espainiako ligara, eta niri pertsonalki igual liga guzti zen, guztetan jatezen jokalari, igual nire jokalari guztokoa nahi izen lehikena, edo horrengo da, top 3-en behintzet, ez da? Eta beti da placer bat, Valentin Cruzerako jokalari bat ikustie. Talde bat nire ustez asko emotentxo. Eta guazen oin Gernika Rugby taldeari buruzko alignazioa edo zein izan daiteken. Komentatu genuen lehenguan, Gano Esnimanek kristolako partidak egiten zuela, izango da titularra? Nire ustez Esniman hasikerako 15 jolastuliko. Egize da, pasaden aztien, nik sorpresa hartu neban ez bala titular jolastu, Braken kontra, bigan esatezen urte zen, ja atakeletatik eta bueltan sartu zen. Nire ustez fijo bat izan biko zen oingoan. Egize da gero, impactu bat aukileikela bigarren esatezen sartu ezkero, ez da? Ja, inar berritute sartu leikela, orduan, igual maida kosta jolastuko du berretara. Gero ikusi biko da, ez da, Estanislao Rentel egongo den, edo Ruben Duploi, edo... Nire ustez Estanisek 10 moduen jolastuko dugu, ez da, errepikatuko dugu. Gero igual Julián Izagirre ez da, galera botako du maidak. Zentroatan, seguronik gaizkak Besermanegaz jolastuko duela. Peio Urrutiak, untxe jazte, egala itxideu eta fullback moduen dabil jolasten azkenengo partiduetan. Eta nire ustez, emaitxonakaz, entxeguek lortzen betiko lez, Peio beti zartzen duz entxegu asko. Azkenien igual entrenamentuan ikusi du hobeto edo, ez dakit, beste era batera jokatzen duela leku horretan, ez da? Bai, baina Peio beti emoten dugu, 3/4 beti emoten dugu emaitx politxe. Nire ustez, Stanisegaz sala de makinaz ditzen jakon horretan Iker egongo dela, 9 postupe, bai. Eta gero galetan ikusteko da, ez dakit Carlosek jolastu lehiken igual titular moduen, azkenengo partiduetan ikusi dugu hortik sartzen bai Carlos, eta Julián beste galien, orduan nik apustu egingo biko egin bier baten, esango neke, igual Carlos egal baten eta Julián beste galien, zentroak nire ustez Gaizka eta Beserman izango die. Horretarako ikusi behar da, bai, ordizian no jokatuko duen edo, ez da? Bai, hori azkenen momentu arte ez dugu jakingo, da orduen, nire ustez Gernikek alde batera, nire ustez Duploik jolasten biko ban Williamsegaz, horre bigarren lerroan. Eta gero 3. lerro horretan, igual zalantxak ez sortzen dagoen postue, sortxizen postue da, ez dakit igual Bauti Arrantzek jolastuko duen. Orduan, aldaketa, nire ustez, beti etortzen da maidak, beti itzen dugu ez da maidak aldaketa hori, ez da? Bauti Arrantz igual, 3. lerroan mugidu, bai 6-7 postuen,
eta sortzitzen postu beti egoten da igual, apurtzu bet mugimendu gehiago, ezta? Da, gero bai, 10 moduen segurunik Stanislao Rentel jolastuko duela. Nire ustez, karo, maitxo bien moten dugu... Rentelek ia beti jokatzen du ez. Bai, hor espadan egalien, edo fullback moduen, egiz da nire ustez igual bere postu naturala fullback moduen dala, izetez, baina, bueno, nire ustez 10 moduen ondo jolasten duela, egalien botata behigez ikusi dugu partiduren baten, eta maitxonak emoten deusen jolarizia da, egiz da, 10 moduen apurtzu bet individualista hau edala, eta 10 batek igual jokoak gehiago banatu bideuela, baina, bueno, beste apostu bat behizeneik, ez da bela jakitzerik, igual sorpresa bat egotie da Iker 10 moduen jolaztie eta Jokin 9 moduen, batera bisek. Braken kontra ikusi gendun Gerniken jolastu zen partiduen bigarren zati zen, Maidak mugimendu horin bala, Jokin 9 moduen sartu da, Iker 10 moduen itxi. Azken partidu da, así que agian egin dezake berdina. Eta ikusin behar da, ez da, ia ordizin kontra ze proposamen dauen. Gero hori, lehenengo lerroan ikusteko daude Ederria zelan dauen, ze Eder bi moduen jolastu lehike Janos Nimanen posizioan, da igual lehenengo zetizen bategaz probeo eta bigarren zetizen beste bategaz. Gero Aboitiz bizeteko guze horbe bai. Eta orduen, bueno, Lionel Moreno gehienetan, bigarren zatizen sartzen da revulsibo moduen, meleo zona dekon jokalarize da, potentia dana kontakture, eta, bueno, egizak itxike ben minitxu gehiago, lotzen doala. Azkenien minutuek euki behar dut, ez da denek, ez da azkenien zertxo bait, ez da. Horre, igual gatzen aizaten da, formazioko jokalarizen kontu hori ondo betetzi, ez da, akabuen horren beste kanpota resina beho jolaztu formazioako akesti zenak, eta orduen enkaje de bolillo esaten dana, ez da, inbierda askotan partiduetan, eta ikusi behar dugu, ez da, Maidak zea puztu itzen duen partidu honetarako, partidu oso garrantzitsu izango da ordizin kontra, Urbietan izen da, ondinoko garrantzitsu haue, aurrera eta arabidana, eta nire ustez aztuin bida igual Altamiran bizizandako partidue alde bat ere itxibida, hori partidu paseta dau, temporada zikerako aiz da, eta orduen, bueno, gero ikusin behar da, ez da, ia ordizi bera ia zenan etortzen dan, da gero partidu bakoitza hor partiduen ikusten da, igual ze planteamentu dauen, gogorra nintzen da ordizik 3/4 oso harin jateko zela eta delanteran oso potentia dela, hori da igual kontu gogorra. Eta gero bebai, zaliek, ez da, zale pilo bat egongo direla Urbietan, azkenen Urbietan da partida, ez da Ordizian, eta, bueno, horrek beti da faktor kantza, ez da, 12garren jokalaria, 16garrena, kasu honetan. Da, handik etorko di asko, segurunik, Ordizitik asko etorko die, Gerniketik Ordizira asko juten die, da ambiente politxe sortuko da, seguru, oikoana izango da Zapatu Arratsaldien izatea partidu, beti izaten da Zapatu Arratsaldietan Gernikek Ordizin kontra jolasten duenien, da, bueno, egize da jenti anime bidala juten, Gernikarrek jendien laguntze bida be, bultzada hori askona bartzen dara, eta, bueno, jokaldizeri be animetako asko eskertzen dabe, eta Andoni askotan komentezko ez da, horre jente barik jolastu dizen horren beste partiduik ez COVID dalata, askoi gerri bela jokalaritzen bebai, ez da, kantxa kantxe utxikoa dauen, jente barikoa dauen, akabuen ez da politxe, ez da, niko goratxotek karrizeta batek jokalari batek esaztela baten, guk jentientzako jolasten dugu, ez da jenterik espa dauen, ez tozu, disfrutetan, ez da esteko lasik. Ez da salerik edo ez da, karo, ez da grin hori, bai. Ez da zentsurik esteko la jolazti, ez akabuen be, kirolan, bueno, maitxe dugulez, bai, jolazti politxe da, baina, karo, jenti egaz ezberdin bizitzen da hori, ez da, nire ustez, politxe izango dela, derbize beti dizela politxek, hori klaro itxibi da. Eta nire ustez ambiente oso, ambiente itxera hongo da Gerniken Ordizin kontrako partidu horretarako, eta nik jentie bertotik asko animetan dut horra juten, Gernike animetan, eta Rubiko arratsalde batez printzipioz, disfrutetan antxe Ordizin kontra. Eta bukatzeko amaituko dugu, Ordiziaren partida guztiak, Ordizia eta Gernikaren arteko partida guztiak jakingo duzu zeuek Gernika Rugbyko saletuek seguruenik. Anuarrek bebai bizi izan ditu Ordizia eta Gernika Rugby taldeko partidak. Zein da gogoratzen dozun interesantiena edo? Bai, bueno, nik interesgarriena. Apurtxu betatxera behitzute. Nik esango neke igual interesgarri zena eta igual gogorrenetarikoa, esperientzirik gogorrenetarikoa Ordizin kontra izango lehikela 2008 urtien Kopako semifinaletan jolastu ziren partidu bisek. 2008 urtie gogorra izan Gernikaren txako, egize da politxe eta gogorra izan zala. Ze Europan parte hartu gendun, Robikon kontra
partidu bi irabazi gendu zen, momentura arte Europan irabaziniko talde bakarra gara, partidu bi irabazi guz, bai Gerniken eta bai Italian Robikon kontra. Espainiako talderik ez du irabazi inoiz, ez dagoen beste talderik irabazi duena partidurik alan internazionalak. Gero, egiz da, arazo batzuk egon zirela, eta abenduen jokalari asko kaldin biela Gerniketik, taldetik. Eta orduen taldie, purtsuet, mindute geratu zala arlo horretan, jokalarik asko talde itxibien, eta urtarrien jolastu zen lehenengo partidue, Ordizin kontra, partidu bira izan zen semifinal hori, Gernike brak elimine ban harin hau, kuartosetan, eta semifinalatan Ordizin kontra tokeiakon, eta bestaldetik Salvador Labilan kontra gonzan. Da, gogoratxe dut, Gernikarrek partidu irabazi biela, danok pentsa tambien ez gendule irabaziko partidu hori, Gerniken irabazin zan, eta gero tamalez, Ordizin galduin zan, eta Ordizin finalera heldu zan. Egiz da igual, memoriko gorra dela hori, baina nire ustez politxe da, ez da, pentseti ez zelan Gernikarrek be aurrera inbien, eta nesta situazio gogorra izen etxeko partidue irabazi bien, nesta gero, Ordizin galdu zan. Da, kuriosidade moduen, 2008 urte horretan Ordizik bere lehenengo titulu irabazi ban, Copa del Reyko finala, Palentzin, La Balastera, estadizoan. Lehenengo da bakarra. Ez, gero urrengo urte horretan tabia irabazi ban, da, urte horretan Gernik etxiban kanpoan Ordizi, eta Salvadorren kontra irabazi ban finala Palentzin, 7.000 pertsonan aurrien, praktikamente Balastera estadizoa betein bien, ze uste 8.000, 9.000 inguru eitzen duzela zelai horrek, eta, partidu hori drop bategaz irabazi ban, praktikamente, ez pasan izan azkenengo jokaldi zen 2-3 minitzu faltan, eta partidu irabazitzen Salvadorreri, lehenengo titulu irabazitxe, eta hurrengo urtien gero Ordizik, El Sardinero, Santanderren, estadizoan, braken kontra irabazi ban finala, 17 hauts, hori partidu marketa zekot, ze 17 hauts galtzen juntzan, eta buelti emontxon partidu hori, eta irabazi ban ez dugu garatzen 17 hau, eta 7 alako... Jo, hori nahiko da, rugbian hori gertatzea... Bai, buelti emontxon partidu hori, eta horret die Ordiziteko zen titulo bisek, 2012 eta 2013 garren urtietan, baina egiz da iguala, 2012ko eliminatoria hori bat ez bezta, horre partidu bisek, june torri hori, urtarri eta txoien jolaztu zen partiduek, igual horrek dekote zelanik igual buruen marketa da horrek ez ditzenak astuten, ez da? Da, dinotxutela ez, bitxo, horri ikusten da bai Ordizitan Gerniken kontrako partidu nahiko historikoa dizela arlo horretan, baina nire ustez, justo final baten sartxien aukeri eta azkenengo momentu horretan, ez da, azkenengo partiduen kanpoan geratxe, beti zeten da apurtxu bet gogorra, baina gogoratzen dizen eliminatoria edo alakoak honet die, ez da, nire ustez danatik ikesten da, eta nire ustez horretan, asko ikasi gendule be bai, eta, egiz da bitxu, bentxete semifinalatan irabazlien kontra galdu genuen, eta bintzete kopie Euskal Herrire torzan, semifinal horretan, ez da? Eta justu abitxu, Ordizi be, urte bitan, Salvadorren kontra baten, eta urrengoan, Barkain kontra, Valladolideko talde bizen kontra, bi final irabazi eta bi titulu lortu segi zen. Talde antzako historikoa izan zena, ez da? Azkenin baten, hori lortzea badakizu. Joango gara, ez da? Komentatu digu Ordiziari buruzko tituluak nola irabazi ziren, eta izan zen, historikoa ez da azkenien. Orain, Gernika Rugby taldearen aurka arituko da Ordizia, eta agian izango da, hobeagoa edo ez dakigu, baina alde izen historikoa, beraz hurbildu bertara, joan partida ikustera, azkenean derbi bat da, ez da, Anuar? Hori beti, eta beti deko kolore politz bat, derbi batek beti deko kolore politz bat, ezberdine da, ez da alakorik, eta, jenti animein berda. Beti egoten da kristorako ambientie, eta urbietara urbildu inbidie danak, urbieta betein bigu, presinua sartzeko, Ordiziri, zagaitxik ez, ikustie, saliek Gerniken alde dabizela, bultzaka, eta nire ustezia, ez da izango lehenengo itzuliko partidurakoa. Nire ustez ongoan Gernikarrek aldabela lortu, bentsat sustotxu esartu Ordiziri eta zagaitxik ez partidu irabaziz, lan oso ona dabizeitzen, eta nire ustez fitxaje klabiek egin zenak Gernikek, maitxona emongo dabe partidu honetan. Eta partida erra izango dela, horri argi dago, baita nesken taldearen partida izango da moduan, ez da, ederra. Gernika Rugby taldea eta Getxo Rugby taldearen taldeak jokatuko du Launikaren aurka. Beraz, ez galdu partida bi horiek eta hurrengo tertuliera arte.